Mancare Veni creator spiritus, mentes tuorum visita, in ple superna gratia, que tu creasti vectora. Amen. Alleluia. Jauna zuekin. Jesus Kristoen evangelioa San Mateoren liburutik. Jesus txalupan sartu zen, eta ikasleek jarraitu zioten. Eta horra non sortzen den ekaitz handi bat itsasoan, ur palastek txalupa estaltzeraino. Bera berriz lo zegoen. Ikasleek berarengana jo zuten eta esnarazi esanez, salba gaitzazu jauna, galduak era. Jesusek orduan, zeren beldur zerate siniste gutxiko, eta jaikita haizeari eta itsasoari agindu zien, eta barealdi ederra egin zen, eta gizon haiek harritu honela zioten. Nor deku hau haizeak eta itsasoak ere obeditzen baitiote. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesus Kristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien, Jainkoaren erreinua lurrean hazi ereiten duen gizonaren antzekoa da. Gizona lobako gabez eta jeikitzen da goizean. Hazia ernetzen da eta hazten doa, eta gizonak ez daki nola. Bere berez ematen du lurra guzta, lehenengo lastoa, gero burua eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prest dagoenean, hiritaia erasten zaio, helduak bai dauden ariak, jaunak esana. Jauna zuekin. Jesus Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Orduan Jesusek parabola hau esan zien. Zuetako batek 100 ardi izan eta bat galtzen badu, ez alda 99 larrean utzita, galdutakoaren bila joaten arkitu arte. Eta aurkitzen duenean, lepoan hartzen du pozik, eta etxera iristean lagunei eta auzokoei deituta esaten die. Poztu zaitezten erekin, aurkitu dut, galdu zitzaidan ardia. Haranik esan, poz handiagoa izango da zeruan, bihotz berritzen den pekatari bakar batengatik, bihotz berritu beharrik ez zuten 99 zintoengatik baino. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesus Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Jesusek esan zien, nahi egiazko mahatxonoa, eta nire eita da mahastigaria. Nirena fruiturik ematen ez duen haietan moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztiak imatu, fruitu gehiago eman dezan. Zaudete bigan eta ni zuengan. Haienak ez dezake berez fruiturik eman mahatxondoan ez badago. Ez da zuek ere nigan ez da zaudete. Jaunak esana. Egin dezagun otoi. Ondasun iturria zeran Jainko jaunak. Apalki eskatzen ditugu gure burrak eta lanak emankorrak izan daitezela, eta zure doailez postuta zure gorezpena beti abes dezagula. Jesus Kristo gure jaunaren bitartez, eta Jainko aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren bedinkazioa jaitsi bedi zuengan. Amen. Sante Micael, Santa Maria, Sancte Micael, Sancta Virgo Virginum, Sancte Micael, Sancte Micael,
afflictorum. Sancte Michael, Michaelae Deus, Eroborus Agni, Sorioncho, Orde gaitzazu, hemen eta nonai, eta beti. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, eta bedinkatua jasoaz emango diogu hasiera gaurko ospakizunari. Eta bedinkatua jasoz emango diogu hasiera gure atailuan horiari eta gure pekatuen barkamenaren adierazgarri. Errotik dakigula jainko guztiez altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzat beteko bizitzara. Haitza zeruetan jangoikoari eta pakea gurean hariko dugu zakie. Baina eta ere zaitudurako gorazu, bedinkatua gore espetzuri, hau zure zatu eskerrak zuri. Jainko jauna zeruetan ere jangoiko aitat guztia duna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jaiko jauna, jaikoaren bikoz, aitaren seme. Zuk ezer dezu munduko pekatua, erroki jauna. Zuk ezer dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuminanean jarri izaudezu, erroki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren. Amen. Egin dezagun otoituz. Jainko ahal guztiduna, urtero araitzen gaituzu jaunaren biztueraz. Eguztu lur honetan ospatzen dugun Paskoak izan dezala bere gurea zeruko Paskoak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoloen eginetatik, egun haietan, Pedro eta Juan jauretxeak zihoazen, arratsalde herriko otoitzera. Hain zuzen, orduan, zeramaten, aman saberetik elbarria zen izasen bat. Jauretxeko atea edarraren ondoan egini, hori zuten egunero, han sartzen zirenei limosne sartzeko. Pedro eta Juan jauretxera sartzen ikusi zitueneko eskeak hasi zitzaien. Pedro begira egiten zitzaion, Juan aldamenean zuela eta esan zion. Begira ezaituzu, eta ura begira jarri zitzaien, haietatik zerbait hartuko zuelakoan. Pedro esan zion, ez daukat, ez ziriarik, ez uberik, baina daukara da ematen dizut. Nazareteko Jesu Kristoren izenean, jaiki zaitez eta ibili. Eskuineko eskutik edu eta jaiki erazizuen.
eta bat-batean sedotu zitzaizkion oinak eta korpoak. Jauzi eginez, zurritu zen eta ibiltzen hasi. Bere oinez sartu zen jaudetxera, jauzika eta jakoikoa goresten. Herri guztiak ikusi zuen, oinez ibiltzen eta jakoikoa goresten. Denek ezagutu zuten, ura bera zena, jaudetxeko ate errean esekita eskeak egotzena, eta argi eta zure eginik egin ziren gertatu zenagatik. Jaunak esana. Cristo da Cristo, jauna egiaz eta simonia gertu zaio.
aurtengoan ere, eutxik dugu, gure hirugarren bisitari, gure usadio, aspaldiko eta zaharrari, eta gure tradizio edarroni, esan genezake, gure ibilbide honek, izugarrizko balio dutela. Beste ibilbide gehienak, garbiakoan eta oso gauza oizua zen, alako ibilbideak eta buruzea, santu imaginak egizari ibilitz eta baino, gehienak, eta ez gehienak eskatu dut, gehienak bintzat, galdu dira, gure zumaldetan bintzat, beste ezagir bintzen, sanilek eta horreak bizitik jau. Horregatik, apura diako, eusteko, horako tradizio edarra. Zugarizko sustraiak duen tradizioa duguna mendeetan, mendeko egia, sanire irudia, gure herriak bisitatzen duena. Guk, hemen gutzi, badegu alako privilegioak esan dute, eta da paso zortzi urrenean jasotzen dugula. Paso zortzi urrenean etortzen zen urtero, gauda egizak, egun bakarrak izan ospatzen duen zortzi egun hauetan. Haien da, garrantzio egitekoa izuera, paskoa, elizak zortzi egun ospatzen dituela, bat bakarra egun berbera balitz bezala. Eta urtero, hemen guizi, alako privilegio dugu egin honen irudiari arrera egitekoa gaurko egunez. Txatu behar dugu, aileguak dukitzen dituzela hiru egikizun bat ezen. Jaikoa adoratzea, gizakiak babestea edo zaintzea, eta gero mezularia. Aigero gizak gero mezua esaten dugu, mezularia. Horregatik aigeroen egikizunak hiru hauek dira. Jaikoa adoratzea jakina, hortan ejemplu ematen dugu, Samire, berak gainera ala egin zuen, mundu izailean, bezala apokalipsi inguruan, besatetik dugu zaintzeko beti eskatzen dugu, bihotzetik horixe da, gure otoitz nagusia eskatzen dugu, horde bezala Euskal Herria, horde bezala gure herria, bere bedikazio, jaikoaren bedikazio bedikantez eskatzen dugu urtero, gure herria ongi bizitari, bai materialki eta baita espiritualki guzen dugu izala, bai fisikoki, bai espiritualki ere, hori denak eskatzen diziogu. Eta bere mezua, gurean badegun mezu partikular bat, nioen bezala, beti paskoa etortzen baita, eta hortxe gogoratzen dugu Jesus piztu dela. Eta paskoak batez ere, intxarrotena eta alaitasuna gurean sorrarazi eta indartu nahi dituena. Baina gero, bere mezu nagusia, esan duena, bere izenak esan dituena da, nor jakoikoa bezala, inorez jakoikoa bezala. Xera bere mezu principal guk ere, badaukagu, gurisku Deus, nor jakoikoa bezala, gogoiko imaginaren eskutuan, hortxe agertzen zenu mezu berbera. Bere izenak hortxe esan dituena. Eta gogorazten dugu, naiz eta mundu honetan aldaketak eta goraberak gertatu gai guztan goa batzuk, beste batzuk, alako aldaketak izugarriak, ez ere azkeneko hamarkadetan izugarrizko aldaketak zitzen ditugu, eta mundua ere aldatu daiteke, ez da nidu izugarrizko gerra bat, batzuk, okarragoak eta gertatuko dira, eta mundu erradian suntxiko duten, misil nuklearrak eta euskal bezala gauzako aditezken, eta Samire gogoratzen dugu guzti horren erdian, beti jakoikoa guzti elikitan dagoela. Mundu ontako boteretsuak desagertzen dira, eta bete guzti horretan, esatu ezakun zen jende famatu, boteretsu, importante, aberats, eta desagertzen dira denak, baina jakoikoa beti horretan. Samire gogoratzen duguna, batez ere gurean itxaropean sorrabazteko, guri indarra eta bizitza emateko. Jakinik, jangoiko horrek gu egin dituela eta maite dituela. Samire ekartzen dugu mezua,
urteroko dizu, ederrera itxaroten betetakoa. Guk alako garela egiten dugu, irudi hori, bere historia eta gogor ekartzen dugu irudi ederrari espaldiko etxatu behar dugu, batez ere orgoia dagoen religian oso biluzua da, gurutxiz, eta suskatu guntzeko ezpaitxa dagoen orgoiko gurutzeak, gustu da ematen diguna, eta hori oso religia makiosua da. Eta mila dute inguru, Nafarroko errege batek, Jerusalemetik ekarritakoa gurutza da batera joan da. Horregatik, guretzako balio ikararazko religia da, baina ez bakarrik guretzako, baizik eta baita ere edozeinentzako hala da. Eskatzen dugu bere babesa zaindu baitzala eta bere mezu hori gure bihotzean beti karrapatuta bezala eduki izan da. Nor Jagoiko bezala, inorez Jagoikoa bezala. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jagoiko jaunari. Egoki dago eta zuzen, zu jaunari beti gorestea, baina poz handiagoz Kristo epazkoa hil eta eskenia izan den egunetan. Berau da munduko pekatua kendu duen egiazko kindotxa. Bere eriotzaz, gure eriotza ezeleztu, eta bere biztueraz gure bizia berri duena. Horregatik, Pazko kontzez gaiezko daude, gizon emakume guztiak mundu zalabean. Zeruko indar eta ingenu guztiek ere horregatik duten beti, zure hiltzaren gorestu kantatzen. Kanta dezador nahi Thank you.
gorputz eta odol guretzat egin zen. Berak, saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zekoala, eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok puntatik, hau nire gorputza datar, zuentzat emango dena. Afaldo berdin kaliz harturik, berriz eta eskerrak emanez, bere ikasleei zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok puntatik, hau nire odolaren kaliz datar, itun berri eta betiko garen odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire hori gari. Hau da sinismenaren Florentzio gure hartzaiarekin eta eniz guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxarotenea batikan gure sendeak eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren arkitan. Errukiz arren guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren Ama Maria Gorantxoarekin, San Jose bere esenarrekin, apostolo santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure esertzagun Jesu Kristo zure sendearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta horretan, zuri aita jangoiko guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi zure errukiaren eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estuarietan sendo betiko zorionen itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esanada apostoluei bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozu bakea ekarri. Jangoikoaren ikauza, zuten zen dezu mundu goberatua, errutik eta horrean. Jangoikoaren ikauza, zuten zen dezu
egin dezagun otoioz. Hartu dugu sakramentu honek, garbi gaitzala jauna bekatu honen zaharkeriatik eta gizaki berri egin gaitzala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ohar bat, Santa Enkarnazia egunean, beste eman dugu erbiken eta baita ondorengo igandean ere. Uste eta aste arte zokatzen dauten, aste arte eta igandean. Amasei eta hogeita bat, bi horietan bezako genuke. Iganden 12:00 eta aste arte, nahi zuen egiago, 11:00 11:00 aste arte 11:00 eta iganden 12:00. Beraz, amasei eta hogeita bat. Jauna zuekin, bere zaintzatela jainiko guztiak gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zorazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Ingeru agintari handia izan beti tronutzat aralar mendia. Basoa zuizikan aineru santua zerua iristeko semearen eta Espiritu Santuaren berizapena haitxe beriztuengan. Amen. Gero arte. Bueno.